Gorrotu dut etxe hau. Hemen triste eta bakarrik sentitzen naiz. Bruno, hau triste da gure etxe berria. Hemen egongo gara bizitzen. Nire eta soldadu bat da, soldadu ona. Ez dago soldadu honik. Bruno, gu ez gara juduekin nahazte. Baina Gretel, orduan zagera? Kontrakoa. Gustatuko litzaidake zure ziaren aldean egotea, hemen ez dago inor jolasteko.